Kaixo, ni Sol naiz, Argentinakoa naiz. Euskara ikasi nuen ona etorri nintzelako bizitzera, maite mindu nintzelako, eta oso garrantzitsua iruditzen zait, euskara ikastea, hemengo hizkuntza delako, eta baitere oso polita delako. Sarriguren, ni Jones naiz, 51 urte dauzkat, Marrokotik nator, eta lakuntzan zakanai menzuzen ere bizi naiz. Euskara ikasi zertarako, beste kultura eta realitate berria ezagutzeko, erraza integratzeko, eta batez ere lan munduan aukera gehiago izateko. Beraz, ikasi, bizi eta erabili euskaraz. Agur! Haupa gazteak, zer zabiltzete? Gu Elorriko guraso batzuk gara. Eta euskara ikasten ari gara. Bideo bat grabatzeko eskatu digute. Ea zergatik ari garen euskara ikasten. Bari euskara gustatzen zaidalako. Nik aurrekin hitz egin nahi dudalako. Nik hizkuntzak maite ditudalako. Nafarroako hizkuntza delako. Ez galtzeko. Euskaraz hitz egin! Kaixo, ni Tatxi naiz, eta 2018 urtean, Mexikotik Nafarroara bizitzera etorri nintzen. Berehala konturatu nintzen, jendeak beste hizkuntza bat erabiltzen zuela, polit eta interesgarria. Baina ni aurrean nengoenean erderara pasatzen ziren. Horrek euskara ikastera bultzatu ninduen. Jendeak esaten zuena ulertzeko helburuarekin. Orain gutxi gora bera ulertzen hasi naiz, eta komunikatzeko grina ere piztu zait. Eta are gehiago nire alaba jaio zenetik, berearekin euskaraz mintzatu nahi dudalako. Kaixo, galdetu didate zergatik erabaki nuen euskara ikastea. Lehenik eta behin, bat gasteiztarra naizelako, gero nire biloekin eta Sarrigurenen beste irakasleekin euskaraz hitz egiteko edo praktikatzeko, Euskal Herrian bizi naizelako, eta hizkuntzak ikastea beti gustatu zaidalako. Konpainia ona jateko ondarekin, ez dut gehiago bihar. Jepa, zer moduz daude gure Sarringurengo ikasleak ondo, ezta? Bueno, euskararen inguruan esan euskaldun sortu nintzala, nahiz eta merekitan jaio. Euskaldun hazita ezin indutela, gurasoak sakarrak naparrak eta Ameriketan hala izan zen, eta euskara oso gauza garrantzitsua dela. Komunikatzeko tresna izatiaz gain, gure nortasunaren gauza garrantzitsuena. Hautsi goieri! Kaixo, Sarrigurengo neskamutilak, Igor Rijurra, hemen, musikaria, euskalduna, txikitatik euskara jaso nuen, zuetako askok behar bada ez duzue jaso, familian eremu ez euskaldenean bizizaretelako. Zer da euskara, komunikazioa, historioa, gure nortasuna, gure etorkizuna, zergaitik ez euskeraz, 2000 urtetan hala egin badugu, zailtasunak zailtasun. Aupa denok. Kaixo. Gu Maite Balero eta Irene Ogiza gara, Atletikeko jokalariak, eta pare bat gauza ditugu esateko zuei. Guretzat dela super garrantzitsua euskaraz hitz egitea, azkenien da txikitatik hitz egiten dugun hizkuntza, eta da berezia egiten gaituena. Eta hizkuntza zaindu behar dugu ez, azkenan gure esku dago hori egitea, eta animatzen zaituztegu zuen bizitzan, lagunekin, familiarekin euskaraz egitera. Eta haupa Atletik! Eta haupa euskara! Haupa! Haupa, egunon, mendikan Iker Pou eskalatzailea, gasteiztarra, eta hau da Sarrigune ikastagirentzako bideoa. Zergatik handa garrantzitsua euskaraz mintzatzea. Kultura babesteko, maitatzeko eta zaintzeko, ez? Ni uste dut oso garrantzitsua dela. Eta hori da, garrantzitsuna, mantentzea, gure kultura. Eta besarka handi bat guztientzako, eta espero dugu abere noizbait ikusten garen. Alba da, mendian. Venga, besarka handi bat, zaindu! Kaixo guztioi, zen moduz, nola zaudete? Josan Fuljo naiz, Osasunako jokalaria izan dakoa, eta, nik bakizue, futbolean egin duela nire bizitzaren parte handi bat, eta esparru erdaldun bat izan da nagusiki.
Baina beti egon gara hor Euskaldunak gure tokia aldarrikatzen, ezta, eta harrotasunez, esanez, bueno, Euskaldunak garela eta nafarrak garen heinean, tokia dugula eta tokia behar dugula. Lotxak alde batera utzi, euskara maitatu, euskara sentitu eta besterik gabe, eutxi. Koloretako bizitzak atera dizkigute irribarreak eta hitzak. Zuk ezaten zen izkigun gauza bortitzak, emartizkiguten gure armairuetako. Marusak taldekoa naiz, eta hor denak ez dira euskaldunak. Ordun, dena egiten dugu bilingüe. Baina, bueno, euskaraz ere erabiltzen dugu, zeren estenatokietan eta jai esparru herrikoietan egon behar duela uste dugulako. Euskaraz niretzat baita ere tradizio bat da, sustraiak, gure folklorea eta gure nortasuna da. Kaixo, Joseba Ezkurdia naiz, eta bueno, netzako euskara dena da ez, azkenen ama hizkuntza, txiki-txikitatik barrun sartuta daukeuna, eta nortasuna, ezberdintasuna, ezberdin iten gaitun gauza bat ez da, bueno, nik uste segi barrak eula euskara zaintzen, euskaraz hitzeiten eta euskara indartsu. Oso garrantzitsua da, bezero euskaldunak etortzen direnean, egoera larrietan, normalean, bere hizkuntzan hitz egitea. Haiek asko eskartzen dute. Kaixo, Maider Irogoien naiz, psikologoa eta psikoterapeuta, hemen Iruñean, eta nik ere euskaraz hartatzen dut. Euskaraz egitea garrantzitsua iruditzen zait, zehazki, terapian edo psikologia kontsultan ezinbestekoa delako gure ama hizkuntzan edo pentsatu eta sentitzen dugun hizkuntza horretan adierazi ahal izatea. Mendikate honek lotuta zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Kaixo, Sarrigunengo kuadrilla hemen Pello, Zetak taldekoa Arbizutik, Nafarroatik, hemendik bertatik. Gu euskaraz aritzen garen horretan, ate asko ireki dizku euskarak, baina ez bakarrik lan munduan, maila pertsonala ere, uste dut ederra dela, Nafarroan artean, eta orain arte espainolez aritu bazarete ere askorekin, probatzeko garaia da, ikuspegi global batetik oso hizkuntza txiki eta berezi honekin bizitza ederra da, beraz, konbitea luzatzen izuet horretarako, eta ea, laizter, haizue, topatzen garen, hor nonbait, eta besarkada hori aurrez aurre emateaz gain, euskaraz ere hitz egin dezakegun, bale? Besarkada haundi bat, Arbizutik eta laizter arte kuadrilla. Kaixo, ni Asti Martinez naiz eta 2 liburu kaleratu ditut. Nik euskaratik eta euskaraz iritsi nintzen literatura disfrutatzera eta sortzera, eta oraingoz ez dut beste era batera planteatzen. Beraz, esango nuke literatura eta euskara maite ditudalako sortzen dudala. Leku bat omen zuen mundu horretan joan beharra dau. Kaixo, Maialen naiz, txika sobresalto, nik abestiak egiten ditut, euskaraz egiten dut eta saiatzen naiz gehiago egiten, liburuak euskaraz irakurtzen, musika euskaraz entzuten, eta nire helburua da noizbehin diska oso bat euskaraz egitea. Besarkada eta musu erraldoi bat. Mua! Kaixo, Sarrigurengo ikasleak. Euskara garrantzitsua da niretzat nire seme-alabekin erabiltzen dudan hizkuntza delako. Gainera, euskara nire familian aitonaren garaian galdu zen, eta beraz, heldu nintzela ikasi behar izan nuen nik. Aitatxok bizitza guztian pena hori berarekin eraman zuen, etzekiela euskara, baina orain, bizirik balego, oso pozik jarriko zen bere 7 bilobek euskara dakitela jakitean, eta haien artean euskaraz egiten dutela ikustean. Beraz, animo zuek ere ikasketekin eta euskararekin. Gora Sarrigure! Soy Juanjo, el cantante del grupo de rock Ezpala. Quería hablaros un poco de qué es para mí cantar en euskera.
Y pues después de muchos años habiendo cantado en inglés, en castellano alguna vez, cantar en euskera pues como que me llevó un poco al idioma de mi familia, de mi tierra, de mi pueblo, y pues a ese cambio que hay en la fonética, en la musicalidad de esta lengua también. Y no sé, por mi parte yo animo a todo el mundo a que haga arte y cultura empleando esta lengua que tenemos, que es preciosa. Kaixo, sarriguren! Euskara ez da garrantzitsua. Euskara da super garrantzitsua, gure hizkuntza da. Horregatik, gure zirkua euskaraz bizi da. Nafarroan eta Euskal Herri osoan. Gora Euskal Herria, gora Euskara, gure hizkuntza maitea. Aupa, sarriguren! Mua! Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, txarri da zuzte zure kananu. Bilabesak ere euskararen alde. Aupa, sarriguren! Endesa emakumezko ligan ere euskaraz! Aupa, sarriguren! Taxistak ere euskaraz hitz egiten dugu. Aupa! Osasungintzan ere euskararen alde. Irizioak ere euskararen alde. Nafarroan euskaraz. Hola, sarriguren! Euskararen alde. Suhiltzaileak ere euskaraz bizi gara eta euskaraz lan egiten dugu.